zenbat urte? 30. Oso Manuel lakuntza naiz, eta 30 urte pasatu dituz GH. Eneko lakuntza naiz, eta 24 urte daramat GH-en. Eta Odei lakuntza arrazki naiz, eta 19 urte egin behar ditut GH-en. Puesto danatetik pasatu nahi. Eta, bueno, enpresa bezala nahi baloztu oso ongi. Zergatik, ordu asko sartu jo, asko. Eta igandeetan da laumetetan debe aiatu lan egin ditzen. Nik uste baiet, azkeneako lehen gogorragoa edo ez dakit, ordu gehiago sartu, makinaria gutxiago, eskuz gehiago. Nik uste dela erraixo, leheno baino. Azkenean mundu guztitik ez dakit nun sartzen joen grue, Nik arratu pentsan unik 32 urten azkan da urtik jugeletu binizela. Bueno, ez da... Azkenean joan geldik, aprobetxatu ginen. Haike ongizon da, seinale hona ez. Eta etxetik gertu, Hain gertu, ez duzu ez da sinistetu egin. Horrek asko bali edo. Ikusten da ongi portatzen dira langileekin, ondo zeintzu dutela langilea ez. Gene bakiko arrasko lanien hemen. Enpresa familiara eta langilek. Launiko benak lan egiten dira, No, netako mintzat.